Intimitatean kontatzen ditugu normalean gure sekreturik ezkutuenak. Zerk emate izu beldurra. Intimidadea galtzek oso urduri jartzen ez. Ze esango zenioke bideoan ikusi dugun lorea txiki horri. Gustuko dugun jendearekin, miresten dugunarekin, edo gurekin empatia duenarekin, ezta? Faithfulilak, Patri. Rollo txarra Zueta jozun ezin de ikusi. Horregatik, nire txoko polit ontara gonbidatu ditut hainbat emakume. Menoa koneja. Hori da komentario bat nik entzun dudana. Emakume referenteak, ederrak, barrutik eta kanpotik ere. En serio? Animadora con depresión, o sea, maravilla. Ukitu estetikorik egingo zenuke? Nik ansiedadea zer den ulertu dut 30 urterekin. Niretzako aurreko egunien mundua amaitu izan. Ez nun pentsatzen zuk hainbeste gauz heavy bizitzen zenitunik. Benetan esate dizut. Intimitatean.